Bueno, pantaiaren bestaldean, dauzkagu Zigor eta Gorka, biak izango ditugu Laudion ostiral honetan, eta, bueno, ikuskizun berezi bat ekarriko dute Orbeko etxera, izango da ostiralean izan bezala 8etan, 8etik aurrera, eta, bueno, musika eta kartzela, da, bueno, kartzela baino errepresio sistemaren inguruko hausnarketa bat ekarriko digute Laudiora, ezta? Bai. Bueno, dena dago oinarritua Txuri-Urdinak liburuan, hoi Zigorrek azalduko du gero xeago zer den. Bueno, eta guk egingo duguna da, ikuskizuna izango dena Orbekon, liburu hortan oinarrituta, horren bueltako hausnarketa bat bideratzen du Zigorrek, eta ziklone taldeak ditugu, musikatzen ditugu liburuko hiri pasartea. Eta, bueno, horren bueltan izaten da aurkezpena, eta gero elkarrizketa sortzen saiatzen gara. Behin egin dugu, formato honetan, ze lehenengo aldia egin genuen, liburua aurkeztu genuenean, orain dela urte luzeia, ziklonekoek ere egin zuten zati batzuk musikatu, baina izan zen, koma aurkezpena eta gero amaieran, hori egin, gero bitartean zenbait aurkezpen egon dira, eta lako batean esan genuen, batean ere parte hartu zuten, koma egingo dugu dena, bateratu, eta nolabait ikusentzunezko saio bat. Dena integratuta, gero jartzen ditugu ere Santiren bizitza da Txuri-Urdinak jasotzen duena, Santiren elkarrizketen audioak hartzen ditugu, bere argazki batzuk ere, eta bizati bezala, nagusi. Lehenengoan da, liburutik tiraka, bizkatzo bat espetzea eta espetzearen bizipenak azken hamarkadetan eta horrela, baina gehiago Santiren bizipenetatik, hor egiten dugeten bat, jendeak galderak, komentarioak dituen eta gero bigarren zati bat da, hausnartzeko oroar, espetxe sistemaz, ze funtzio dituen, zertarako, eta zigorraren kulturaz oroar, are zabalagoa dena. Eta bukatzeko pentsatzen pizkatxo bat, eskerretik eta betik eragin nahi dugunok, nola birproduzitzen dugun batetik eta zer egin nahiko genuken hori eraldatzeko. Baina helburua da batez ere, guztion artean egitea, saiatzen gara zirkuloan jartzen nahiz eta musika kasto guztiak eta eraman, eta behin egin dugu izarran, eta egia esan oso pozik atera ginen, jendea oso emozionatuta, eta hemengo saioa hortik atera da. Bueno, eta agian azaldu beharra dago, Txuri-Urdinak liburua zer den, eta nola sortzen den, ze nolabait, biok zarete Gaztizkoak ez, oso lotuta dago liburu hau Gasteizera, Langraitzeko gartzelara, eta ez dela kasualitatea Santikobosen inguruko liburua izatea, baizik eta bera arrazoia dagoela horren atzean, ezta? Bai, isiltzen da, nik egin ematen. Bai, ez da kasualitatea, biok ezagutzen genuelako Santi liburuaren aurretik, Gorkani baino gehiago, eta Santi jaio baldin bazen ere Leonen, eta gero bizitzaren 54 urte ditu gaur egun, orain Zabaian dago, de hecho, eta pasatu ditu literalki, uste dut dela, 27 urte baino gehiago, espetxe barruan, eta kanpoan pasatu dituen 10 urte baldintzapeko askatasunean ere. Bizitza herri bat baino gehiago, literalki espetxean. Pasatu ditu estatuko espetxe guztiak, fi espreso bat da, erregimen berezi bat, bereziki ankerra esarri zuten 80ean, bidean euskal preso politikoekin oroan harremana egiten joan zen, zeberak kalekume bat da, giro pobretu eta jaioa eta horrela, eta joan zen egiten, preso politiko askorekin, baina harreman gehien egin zuena euskal preso politikoekin izan zen, eta hortik Euskal Herriare ere pizkatzoak harina hartu ziren, euskara ikasi zuen, eta bere kartzelaldiaren amaiera Zabaian, Langraitzen egin zuen, orduan, Langraitzeko espetxean, eta hortik lortu zuen baldintzapeko askatasuna, eta Gasteizekin, bere egungo neska laguna Gasteiztarra da, bere hemen egituen lagun minasko asko barruan eginak espetxe barruan, Gorka tartean hemen dituen, eta hemen zegoenean kalean, hilabetean behin edo gehiagotan etortzen zerona bere bizitza errante horretan, Gasteizen kanpamentuetako bat, ez. Guk ezagutu genuen Topasen elkar,
Salamankako espetxean, ni eta Gasteizko Asier Otxoak, justu izan zen isolamendutik atera, eta hor izan bai bera beste kartzela batetik heldu zen. Eta gu ere Salamankan bertan txopanotik atera eta elkartu ginen, bueno, denboraldi batean elkarrekin, denentzako izan zen kriston txutea, eta konbibentzio oso polita egin genuen. Harreman oso polita sortu zen hortik. Gero ni lehenago atean nintzen, eta Asierrek aukera aukizuen denbora gehiago ukitzeko berarekin. Eta gero Asierrera atea zen, eta gero beranduago ja atera zenean Xanti, ja instalatu zen Gasteizen, hemen lana lortu zuen eta bar, eta bueno, inguruan ibili ginen denok, eta bueno, jarraitu genuen harremana edukitzen, gero ja berriro ere atxilotu zuten arte. Orduan, bueno, harreman hortatik, gero Zigorrek argiarekin egin zion entrevista bat, guk ere parte hartu duen Asierrek eta Bilok, eta hortik sortu zen gero liburu bat eratzeko idea. Eta, bueno, berez, musika edo emanaldi hutsa baino esan duzuen moduan, hausnarketa saio bat, bada ere ez. Ez dakite zuek bideratzen duzuen, itxaroten duzuen jendea parte hartzeko, nola planteatuko duzuen? Bai, bueno, ikusiko dugu haber funtzionatzen duen aurreko ereduak, baina aurrekoan lehen esan duena, ez? Bi bloketan bezala egiten dugu, lehenengoan liburua aurkeztu pizkatxo bat uste dugulako liburuaren irakurketa oso bideona dela espetxea ezagutzeko Fies erregimena zer izan zen, ezagutzeko preso sozial eta politikoen artean egon diren elkartasun harremanak, ezagutzeko espetxe sistema beraz, esantik kontalari niretzako oso ona da, eta ditu batallita kontatzeko zer baldin bada da resistentea eta fugista. Ordan saiatu da ies egiten espetxetik, murrutik, telatutik, funtzionarioak baituz, epaitegietatik tiroka poliziarekin, osea, da novela baten antzekoa, baina aldi berean asko hausnartu du espetxeaz, eta espetxeak zer sortzen duen jendartean, baina zer sortzen dion berari, eta momentu ditu, pues bueno, hausnarketarakoak ere, samurtasun momentuak eta, orduan horiek probetxatzen ditugu, saiatzen gara gero eten bat egiten dugu, pentsatuta, azkenean gure saioa da ordubete ingurukoa. Eta ordubete osoa hitz egin da, pues gero jendeari eskatzea partxartzea, pizkatxo bat igual otxegia dela, eta aurrekoan oso ondo atera zen genuen 25 minutura horrelako eten bat, nahiko egon zen jendea izketan, eta ez bakarrik guri galderak egiten, baizik eta beraien artean jendea hausnartzen eta komentatzen eta galdetzen ere. Eta gero bigarren zati horretan, gehiago espetxe sistema oroar, zigorraren kultura, eta hor gero amaieran beste temat egiten dugu, eta guztion, hausnarketa aldenean kolektibo bat egiteko. Eta, bueno, nolabait Santi Cobosen biografia, izan daiteke preso askoren biografia, ezta? Pertsona txirotua, hasiera batean reformatorio batean, gero espetxean, eta espetxean, ez dakit politizazio prozesua deitu edo eskarmentu prozesua deitu, parte hartu zuen, esan duzu moduan, iesaldietan, matxinadetan, eta parte hartze horrek eraman zuen Fies katalogo edo fitxa horietan sartzera. Agian gaur egun ez da horren ezaguna Fiesen kontua, duela agian 15 urte egon zen gehiago bogan, edo 20 urte, edo gehiago. Ze suposatu zuen praktikan pertsona batek Fies izendapen horrenpean geratzea? A ber, esaten dugunean Fies presoak, osea, teknikoki Fiesa, 5 Fies ezberdin daude, bat da terrorismoa leporatzen dieten pertsonena, beste da narkotrafikoarena, osea, 5 ezberdin daude, beste da segurtasun indarretako kideak espetxean daudenak eta horrela. Baina Fies presoak deitzen ditugunak oroar, dira Fies bat kontrol direkto, deitu izan zena, eta horiek dira, izan ziren, 60-80 bat pertsona, 80. hamarkadan, egon zen oso gare gatazkatsua espetxetan, mutin asko, mutin aldarrikatzaileak, ies egiten saiatzekoak ere, funtzionarioen baitetak,
eta momentu batean estatuak erabaki zuen horrekin amaitu behar zuela, hori lotuta doa ere espetxe ereduaren aldaketarekin, makroespetxe gaude arruntak egiten zaizkigun espetxe horiek, makroespetxeak, handiak, eslekutan eraikita daudenak, aurrekoak dira, oraindik Euskal Herrian martutenen eta basaurik ditugunak, hiriguneetan, txikiagoak eta beste ezaugarri batzuk. Eta hor batu ziren behar hori eta baketxe behar hori, sailkatu zituzten 60-80 preso, beraien ustez gatazkatsuenak zirenak, erregimen horretan, eta esarri zieten erregimen bat, sinesten zaila dena. Ni abokatu bat entzunien kontatzen, horietan, heldu zitzaienean espetxako zuzendariei ze erregimen esarri behar zieten, galeria batzuk propio eraiki zituzten isolatuta hor sartzeko, eta ikusi zituztenean baldintzak, lotu zitzazketela inongo agindu judizialik gabe, aparte de tratu txarrak eta torturak etengabeak eta horrela, espetxeko zuzendariek deitu zutela espetxe zuzendaritzara esan zuen, hau zer da. Eta antza, erantzuna jaso zuten izan zela, edo bete, edo utzi kargoa. Orduan, egon ziren horrela urte batzuk, eta emaitza galdetu duzu zein izan zen, emaitza Santi da superviviente bat, berak esaten du, eta superviviente bat literalki ere, orduan, ezetan sartu zuten jende gehiena, hil zen, berak esaten du, 40 urte baino gutxiagorekin, edo bere buruaz beste eginda espetxean, edo eraila espetxean, edo drogetan, edo eromenean erabat joan da, edo justo kaleratuta kanpoan hil zitezen, estatistiketan espetxean hildako bezala agertu ezitezen. Orduan da, eta hori momentu batean hasi ziren pizkatxo bat lasaitzen, baina hasi ziren lasaitzen, Santi kontatzen du liburuan, batetik espetxe eredu hori ja nolabait implementatuta zegoenean, eta bestetik beraietako gehienak hilda zeudenean. Orduan, badaude liburu batzuk antzeko prozesuak eta bizipenak kontatzen dituztenak, Tarriosen, Huye, hombre, huye, virusek atera zuen, dela urte asko, Euskal Herrian txalapartak atera zuen Patxi Zamororen beste liburu bat, zela katalan bat, izen euskaldun hartu zuena, antzeko prozesu bat egin zuelako gainera, kalekumeak, pobretuak, baina rebeldia zen batekin, eta barruan, nola baitzuk esan duzuna, politizatzen joaten direnak, eta Santik hori oso ondo kontatzen duen, nola, nik nola preso politikoekin hitz egin da, eta horrela, nik hau, nola zenetik ateratzen zaidan hau, gustatzen ez zaidanari aurre egitekoa, honek zergatik politiko batzuk ditu, Eta nola politizatze horrek lagundu zien, bizirik irtetzen hortik, esan dagoa, gehienak hilegin zituzten, ziren, Eta, suposatzen dut, kartzelaren inguruko hausnarketa hori egiteko ere, abia puntu bat dela, Santi kartzelatik ateratzen denean, egin behar duen prozesuari buruz, Nola, kirikino baten moduan bizi ostean hor arantzekin inguratuta eta defentsa jarrera horretan, gizarteratzeko bidean, egin behar duen eraldaketa, ez dakit horri ere tartetxo bat eskainiko du zuen, baina esan bezala, jende gehiena horre disiplina horretan, edo hil zuten, edo hil zen, edo burua galdu zuen, bizirautea lortzen duen batek, nolabait, orbainak eta bar baditu, kartzelatik ateratzean. Hori oso ondo azaltzen du, nola ohitutzen den pertsona bat, oskoloiek jazten gogortzen, kartzela barruari bizirauteko zen hori garatzen eta gogortasun hori gero, eta Santik oso ondo azaltzen du, gauzak violentzia handiarekin bideratzen eta bar, gero zer egiten duen arma guzti horiekin, behin hori atzean utzi eta kalera ateratzen denean, eta egunerokotasuneko problemei beste modu batean erantzun behar zailenean. Eta oso niri asko gustatzen zait nola esplikatzen dituen gauza horiek liburuan, eta zigor oso ondo jaso zituen, eta, hor dauden refleksio guzti horiek, berdin ere, arlo intimoan edo bikote harremanetan, eta gogortasun hori gero xamurtasunera bapatean nola pasatu, guzti horrek sortzen dituen kontraesanak eta bar, eta gero, aipatzen den beste kontu bat, kartzelak infantilizatu egiten dula asko. Gauza guztiak eginak ematen zaizkio pertsonari,
eta gero ja kalera ateatzen denean, gauza asko egiten ez dakizki, eta hori ere beste prozesua da, beste ikasketa prozesu bat, nola modu autonomoan jakin bizitzai erantzuten, ez? Eta nik uste dut hori oso ondo azaltzen duela berak liburuan. Bai, eta balore gehigarri bada, ze horretaz, adibidez, Euskal Herrian espetxeak ze presentzia duen, ez? Gure bizitzetan, zuzenean edo zeharka, bizitza politikoan, eta adibidez, irteeraren zailtasunei buruz oso gutxi hitz egin da, giro politizatuetan ere, ez? Eta horre gainera kalte badauka, porque nik ezagutzen dituan preso guztiak, gehiago edo gutxiago, politikoak, sozialak eta zailtasunak izan zituzten. Normala da, bapatean pasatzen zaila jendarte batetik bestera. Bapatean, egun batetik bestera. Eta horretaz hitz egitea, nik uste dut garrantzitsua dela, eta esan dagoa Santi hartu du, eta parte bizipenetatik, ez, gogoratzen nahi, nola esaten duen, berak ohartzen zela irtetxerakoan, begiradan violentzia transmititzen zuela. Eta beti eguzkitako betaurrekoak zelamala jantzita, basekielako jendea beldurtu egingo zuela, bestela, ez. Maila horretan, horrelako detaile txikietatik, hausnarketa sakonetara, ez. Eta, bueno, gero Santiren kasuan, eduki du ingurune bat, pixka bat jaso duena, ja kalerate diren eta bar, baina euskal preso politikoekin gertatzen ez den bezala, ez, normalki, guk eduki dugu babes bat, ingurune bat, atera, eta gero hor jasotzen zaituena, igual gero lana bilatuko duzu lehenago beranduago, erresago edo zailago duzu, baina, bueno, behintzat badaukagu hori. Eta egoera horretan egon diren gehienek ez dute hori eduki. Eduki dituzten erreferente asko edo hilda daude, edo ez dute bizkarra eman diete, edo, bueno. Eta Santiren kasuan, bueno, bere familiak hor eutsi dio, bukaera arte berarekin, oandikan ere hor daude, eta gero, bueno, bikotea eta barre eduki du, eta, bueno, norazpate eduki du halako entorno bat. Baina, hori, da kontuan hartzeko ere, normalean ez dela hola izaten, kasu horietan. Eta gero, kartzelari buruzko nolabait kontakizun mainstreametan edo gizartean ohikoak diren horietan, maltzurrak beti dira preso batzuk edo bueno, gizabanako batzuk kartzelan daudenak bereziki bortitzak direnak, baina orokorrean presoek idazten dituzten kontakizunetan, maltzurrak beti beste batzuen artean, baina beti dira kartzela zainak, ez? Eta hemen gainera, Santi Kobosen zera bizitzan, badaukate pisu handia bera kartzelatik ateratzen saiatu zenean, ezta? Bai, kontatzen ditu gauza asko. Kartzeleroek jipoitu dute ies egiten saiatu ostean, jipoitu dute harrera moduan hori zelako tradizioa, eta ez Santi bakarri, beste kartzela batzutan ohikoa zelako, orduan, hor deskribatzen da giro hori, eta deskribatzen ditu ere kartzelariak dituzten zenbait negozio hor barruan, eta baina imaginatzen dute esan eduzula, badago momentu bat, Santi, asko kostata pertsonalki, gorkak esan duen ibilbide horretatik, eta gorrotoz kargatuta, eta mesfidantzatik eta non hasten den deseskalatzen pizkatxo bat, esango dut, porque, claro, Santi sartu zen 6 urteko espetxe zigor batekin, eta iesaldi protesta eta bizkarrengatik ere, 70 urteko kondena baino gehiago pilatzen du espetxe barruan. Eta momentu batean, hasten da, eta gehiago, eta momentu batean hasten da, nolabait, abokatu batzuen laguntzez eta pizkatxo bat hori deseskalatzen saiatzen. Eta espetxean, momentu batean ere, nolabaiteko aukera ematen diote. Eta badaude bi momentu, adibidez, bat lortzen duena bide honean doana, zentzu horretan, eta Salamankako patioan, liskar badago eta preso bat hiltzen du beste preso batek, eta Santiri leporatzen diote hor zuzenean parte hartu izana. Heltzen da epaiketa egunera, berak dena ukatzen du, eta momentu jakin batean, preso horrek, hori eta ofiziala, zer ez da epaiketan bertan, baizik aurrebiztila batean, esaten du, kartzeleroek esan diotela hori esateko Santiren inguruan. Eta horregatik gelditzen da bertan bera, ez dutelako hori nahi. Hori da detaile bat, eta beste detaile bat da, langraitzen dagoenean ja, dago arriskua berriz ere Leonera eramateko, eta prozesu guztia, dago baldintzapeko askatasun hartzea, eta prozesu guztia zapusteko, eta orduan behar du lan gutun bat. Lortzen dio, kide batek,
kanpoan, liburu denda batean, eta horrekin ja, nolabait, hori da ja, ez, integrazioan gizarteratzearen azkena, eta liburu denda horretako jabeak jasotzen du dei bat anonimoa, berak oso argi du, kartzeleroak direla, esanez, baote dakien nor kontratatu duen, oso pertsona arriskutsua dela, arazoak izango dituela, saiatzeko kontratu atzera botatzen. Eta pertsona hori atzera botatzen, eta horri esker lortzen du irtetzea. Orduan, bueno. Eta aldi berean, hori esan da, nik esan gonke, nik eskertu diodan gauza bat zantiri da, kontakizunean ez egitea txuri beltzori. Hora, ez? Como aurrekoak guztiak dira denak guztiaren erantzule eta txerrikume batzuk, eta gu presak denak gara erantzuleri gabe, eta ez? Hor, grisetan sartzen da, gauza bat bere buruaz, momentu batzutan ez du modu bat ere autokonplazientean hitz egiten, ez berdintzen du momentu batzutan hor, inkluso kartzela zainak eta batzuk ondo portatu direnak eta ez. Ez du brotza lodia erabiltzen, ez? Eta nik hori eskertu nion behintzat, liburuari begira iruditzen zaielako ekarpen bat, ez? Vale, bueno, liburu eta emanaldi osoa ez dugunez hemen azaldu nahi, bueno, utziko dugu gonbidapena ostiralean Orbekoetxera joateko, besteak beste, ez dizut galdetuko, Santiren egoera zein den gaur egun, nahi duenak, galdetu dezala Orbekoetxean, eta bueno, espero dugu jendean dana hurbiltzea ara. Eta azkenengo galdera motz-motzean, Ziklon taldea ezagutzen ez duenak, ze musika mota egiten duzue edo ze topatuko? Bueno, guga lagun talde bat eta daramatzagu ezagizen bat. Urte asko jotzen, ensaiatzen dugu eta gero iten zaigu ahaztu ze jotzen dugu. Orduan beti gaude berritzen, bai? Eta honetarako egin ditugu 3 pieza, liburuko 3 pasartetan oinarrituak, eta guk egin duguna batez ere da ohea jarri dugu gero gainetikan errezitaldia egiteko. Orduan, bueno, Zikloneko kidea gara, baina ez dugu egiten berez egiten dugun burua. Baina, bueno, berak ez duenez esango, nik bai esango dut, benetan, zati musikatuak, ni egon naizkaka egiten errepikatzeko eta errepikatzeko, bueno, claro, ni liburua barruti bizi dut, baina heltzen delako, daude momentu ezberdinak, bat oso gogorra tortura saio baten, beste bat iesaldi baten, eta beste bat nola izan diren aurkezpen bat, eta niretzako edukiz oso ondo daude, baina gero musika sartzen zaitu, eta de hecho, izarran egin genuenean tal, bueno, jendeari induzitzaien, jendea mugitu zen, eta... Baina, bueno, letra delako oso potentea. Liburua testua... Eta txastonek erretitatzen dituen antzerkilari bat da, eta inertzen da, osea, sartzen da orduan, bueno, nik gomendatuko nuen, liburuanik aurkezpenak asko egin ditut, baina musikarekin asko irabazten dut. Objetiboa da, esango nuke. Ederto, bikote, mil esker bueno, tarte hau eskintzeagatik aiaraldea.eus-eri, eta, bueno, esan dagoa, espero dugu arrakastatxua izatea emanaldia, eta, bueno, gonbidatzen dugu jendea, ara hurbiltzeko. Mil esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei eta aiaraldeari eta plazer batzuekin parte hartzea.